Birziklatzeak produktu berri bat fabrikatzeak baino gehiago kutsatzen du. Benetan, zer zentzu du honek? Ingurumenari kalte handiagoa egiten zaio, material bat zerotik ekoitzi behar bada, birziklatzen bada baino. Birziklatuz, ura, energia eta lehengaiak aurrezten dira. Adibidez, birziklatutako metalarekin lata bat egiteak energiaren 85% murrizten du. Eta paperaren kasuan, energiaren 162 eta uraren 186 aurrezten du. Birziklatzeak zerbait berria fabrikatzea baino gutxiago kutsatzen du. Birziklatzeak prozesua berrizten du eta baliabideen kontsumoa eta kutsadura murrizten du. Amai dezagun iraganeko mitoekin. Etorkizunean pentsatzen hasi gara.